Ostiralon guztioi, korrikaren arira 7 militante epaituko dituzte urtarrilaren 28an Baionan, korrikan 36 pertsonari migrazio prozesuan laguntzeagatik. Epaiketa baino lehen urtarrilaren 26an protesta antolatu dute Irungo fiko batik Hendaiara arte epaituko dituztenekin elkartasunez. Mobilizazio eta ekintza ugari egin arren egoera ez da aldatzen, ez baita okerrera. Frantziak berriki muga ixteko erabakia beste 6 hilabetez luzatu du, eta gutako 7 ekintzaile deklaratzera deitu, atxilotu eta epaituko dituzte urtarrilaren 28an. Euskal Herria beti izan da harrera immigrazio eta emigrazio lurralde bat, eta izaten jarraitu nahi du. Migrazio prozesu aske eta seguruak egiteko eskubidea aldarrikatzen dugu. Horregatik, urtarrilaren 26an fiko batik Hendaiara egingo demobilizaziorako deia egiten dugu, hemen bildu garenok eta ordezkatutakoa ere. Era berean, elkartasuna delitu ez dela aldarrikatzeko, jakuz autoinkulpazio konpaina martxan jarriko dugula iragarri nahi dugu. Kanpaina honekin immigrazio politikak salatzen ditugu eta gu ere korrika egunean migrazio prozesuan diren pertsonekin batera izan ginela esan nahi dugu. Gaur lehen autoinkulpazioak egingo ditugu eta hurrengo askeetan milaka biltzeko asmoa dugu. Migratzeko eskubidearen alde, mugak apurtu eta zubiak eraikitzearen alde, harrera herriarro garelako. Inor ez da ilegala! Zer gertatuko da orain Eskola Autonomia Erkidegoan garraio publikoaren deskontuarekin? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan omnibus lege dekretua indargabetuta bertan behera gelditu dira garraio publikoko deskontuak. Horrek ziurgabetasuna sortu badu ere, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek aurreratu dute helburua 50% deskontuarekin jarraitzea dela, baina oraindik Espainiako gobernuaren erabakiaren zain daudela finantzak eta ziurtatzeko. Garraiorako laguntzak barne hartzen dituen omnibus dekretua atzera bota du diputatuen kongresuak Madrilen, Alderdi Popularrak, Juntzek eta Voxek aurka bozkatu eta gero. Ondorioz, neurriak ez dira indarrean sartuko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek eta laukako gobernuak garraio publikoan momentu honetan indarrean dauden 50%ko deskontuak mantentzeko asmoa dutela adierazi dute. Naiz eta oraindik Espainiako gobernuak neurri horren finantzak eta bermatzeko hartuko duen erabakiaren zain dauden. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publikoaren deskontuaren 30% Espainiako gobernuak ematen du. 10% Jaurlaritzak eta gainerako 10% aldundiek eta udalek. Baina kongresuak uko egiten badio exekutiboaren errege dekretua baliozkotzeari, 50%ko deskontua finantzatzeari utziko dio. Neurri hauek 2022ko iraietik daude martxan, orduan hartu zuten konpromisoa gobernu zentralak eta autonomiek euren garraio zerbitzuen prezioa gutxienez erdira jaisteko. Gauzak horrela, Alababuseko foru autobusek deskontuak mantenduko dituzte gutxienez urtarrilaren 31 arte. Ordura arte luzatu baitzituen aldundiak garraiorako laguntzak. Nola nahi ere, foru erakundea deskontu hoiek ekainaren 30 arte mantentzeko lanean ari dela adierazi du. Hasiera batean aurre ikusi bezala. Gasteizen Tubizak urtarrilaren batetik aplikatzen diren 50%ko obariari eutsiko dio. Boen ofizialki uko egin izana argitaratu arte. Euskotrenek momentuz Gasteizen eta Bilbon zituen deskontuak mantenduko dituela jakinarazi du. Bizkaibuseko autobusei dagokionez, Bizkaiko Foru Aldundiko garraio sailak gaur egun aplikatzen diren deskontuak mantentzea aurrikusten duela aditzera eman du. Udaliturrien arabera, Bilbobusen, metroan eta Artxandako funikularrean egindako bidaietan 50%ko deskontua mantenduko dute, beti ere barik txartelarekin ordaintzen badira. Alabaina, hauek guztiak otsailaren 20an desagertu egingo dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere aldetik baieztatu du Gipuzkoako garraio agintaritzak duela 2 aste sinatutako akordioak bere horretan jarraitzen duela. Beraz, lurraldebuseko 50%ko deskontuak mantentzen direla. Era berean, Renfek iragarri du ostegunetik aurrera ezin izango dela doako abonua erosi, ezta deskontudun txartelik ere. Dena den, ohiko bidaiarentzako doako abonuak apirilaren 30 arte egongo dira indarrean.
Nafarroako korridoreko obretako esklabotza baldintzak, arrazakeria eta segurtasun falta salatu dituzte abiadura handiko trenaren langileek. Errealitate horren aurrean, hainbat eragilek HTaren eraikuntzan gertatzen diren lan baldintzak salatu eta dagoeneko Euskal Herrian trensarearen obretan 12 lan heriotza izan direla gogorarazi dute. Errealitate honen aurrean, behean sinatzen dugun eragileok, azpiegitura horren eraikuntzan gertatzen diren lan baldintzak salatu nahi ditugu. Langileen bizitza eta osasungarritasuna etengabe arriskuan jartzen dituztelako, eta aspalditik desagerrarazi behar ziren esklabutza baldintzak gogoratzen dizkigutelako. Ildo horretan gogorazi nahi dugu dagoeneko 12 lan heriotza izan direla HTaren obretan Euskal Herri osoan. Era berean, langileen oinarrizko eskubideak etengabe urratzen direla salatu nahi dugu. Gehienetan, egoera oso zaurgarrian dauden migratzaileak baitira. Jasaten duten tratu arrazista eta homofoboa etengabea da, eta eguneroko humilazioak, irainak eta mehatxuak jasan behar izaten dituzte. Eta azkenik, salatu nahi dugu praktika horiek ezkutatzeagatik estatuko zein autonomia erkidegoetako administrazioek duten erantzunkizuna. Izan ere, jakitun izan arren, beste alde batera begiratzen jarraitzen dute, enpresekin erabat bat eginda. Kazetarien eguna da gaurkoa. Urtarriaren 24 honetan kazetariaren eguna ospatzen da munduko hainbat lekutan, hori dela eta utzi guzue guri eta gure ofizioari gaurkoan protagonistak izaten. Gehien bat ofizioa. Izan ere, Reuters institutuak eta Oxfordeko unibertsitateak egindako txosten batek ondorioztatu du ez datozela garairik onenak kazetaritzarako. Hainbat dira horretarako arrazoiak eta profesionalen 10-etatik 4 baino ez du itxaropena eta konfiantza aurten egingo den kazetaritzan. Beste 6 beltzago ikusten du etorkizuna. Chartbeat enpresak egindako galdeketan erantzun duten langileek adimen artifizialari eman diote garrantziarik handiena eta gainera beldur dira hasi berri den urtea ez ote dituen informazioa bilatzeko moduak aldatuko, lehen 2 asteetan egiten zen lana orain pare bat egunetan egin aldelako. Horrek noski ondorioak izan ditzake txostenak ondorioztatu du irakurle gutxiago izango direla eta kazetarion behar gutxiago egongo dela. Era berean, iradoki du politikariek ere zerikusi handia dutela horretan, Donald Trumpek esate baterako adimen artifizialaren erabilera areagotu eta elikatu egin nahi du. 2025 honek kezka gehiago ere ekarriko ditu txostenaren arabera, sare sozialek eta bertako eduki sortzaileek ere arreta piztu dute desinformazioa areagotu aldutelakoan. Iritzia emateko lekua bihurtzen baitira eta kontsumitzaileek hurbilago sentitzen dute pantailaz beste aldeko eduki sortzailea edabidea bera baino. Eduki sortzaileek iritzi publikoa sortzeko eta horretan eragiteko tresna eraginkorra dira, eta horregatik ari gara zenbait kazetari sare sozialetan jarduteko autua egiten. Hori ondorioztatu du inkestak. Ikus-entzunezko elementuen gorakadak gero eta nabarmenagoa da eta adituek aurre ikusten dute horrela izango dela aurrerantzean ere. Ahalik eta testu gutxien eta ahalik eta irudi gehien. Arnaz luzeko kazetaritza bueltan dagoela diote adituek. Kazetaritza duina egiteneko lanean jarraituko dugu gurean 11 telebistan bada aurrera segiz, greban dira hezkuntzan, ELA, Komisiones Obreras Lab eta Steilas sindikatuek Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban unibertsitatez kanpoko hezkuntza publikoan egindako grebaren 2. egunaren jarraipen zabala nabarmendu dute. Sindikatuen arabera, grebaren 2. egunaren jarraipena 75%koa izan da. Adi analiziari. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek greba egin dute astearte eta asteazken honetan, LAB, ELA, Komisiones Obreras eta Steilas sindikatuek deitu dute deialdia eta 75%tik gorako jarraipena izan du 2 egunetan sindikatuen arabera. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aldiz 48%ra jaitsi du grebaren jarraipena. Mobilizazioen bidez besteak beste, lankargak arintzeko, erretiroa aurreratzeko
edo eros ahalmena berreskuratzeko eskatzen dute. Aritz Bilar Lab sindikatua, Miren Zubizarreta ELA sindikatua. Gaurkoan aldarrikatzen duguna da, lehenik eta behin, hezkuntza saila mahai gainean jarri ditzala, bai sindikatuok adostu ditugun aldarrikapen horiek, izan ere orain arte ez da benetako negoziaketarik egon. Aldarrikapenak dira 15 urtez berritu gabe dauden hitzarmenak berritzea. Eta aldarrikapen nagusiak dira lan zamak arintzeko neurriak jartzea mahai gainean. Izan ere, azkenengo urte hauetan asko igo dira lan zamak, eta eskatzen duguna da etapa guztietan ordu lektiboen jaitsiera. Erosa ahalmena berreskuratzeko neurria jartzea mahai gainean, 120ko erosa ahalmenaren galera pairatzen dutelako langile hauek. Bestalde bai eskatzen duguna da gazte berritze plan bat, aurre erretirorako egon daitezen neurriak. Lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea eta enplegua konsolidatzeko eta behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi eta lanpostu publikorik ez suntsitzeko aldarrikapenak dira nagusiki euskalduntze eta hezkidetza plan eraginkorrekin batera. Bestalde baita ere ordezkoen lan baldintzak defendatzeko bildu gara hemen. 27.000 irakasle egon dira grebara deituta eta besteak beste, irakas jarduera erabat geldirik egonda Salburuan, Amara Berri Urbietako eraikinean edota Atxuri eskolan. Irakasleen artean haserrea nabaria da. Uste dut gure lan baldintzak borrokatu barritugula. Eusko Jaurlaritzak azken urteetan egin ditu nahikoa murrizketa, atzera pauso. Azkenengo urteetan gehien bat lan zama areagotu da pilo bat, burokrazia pilo bat egin behar dugu eta askotan ez daukagu denborarik umei arreta zuzena emateko. Eta atzera pauso horiek berreskuratu behar ditugu eta gainera lan baldintzak hobetu, hurrengo urteetan ere hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko. Eta gu irakasleok egon behar gara, umeekin egoteko, irakasteko, arazoak konpontzeko eta ez dago denborarik apenas, azkenengo aldian hori behar den moduan egiteko. Sindikatuek iragarri dutenez, Euskal Autonomia Erkidegoko herrietako ikastetxeetan ere erantzuna eredugarria izan da, eta era berean salatu dute Eusko Jaurlaritzak ezarritako gehiegizko zerbitzu minimoak direla eta milaka langileri greba eskubidea ukatu egin zaiela. Bi greba egun hauetan irakasleek oso mezu argia helarazi diote Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari, aldarrikapenekiko erantzunik ez badago, grebetan jarraitzeko indarrekin daudela. EH Bilduk bere aldetik hezkuntza publikoaren gatazka herri perspektibaz aztertu beharra dagoela dio. Eta momentu honetan badira 3 elementu, bat jaiotze tasarena, bestea migrazio fluxuena eta bestela digitalizazioarena, nolabait erabatean baldintzatzen ari direnak hezkuntza sistemaren eta hezkuntzaren bueltan ditugun kontu horiek, ez? Eta guzti honek eskatzen duena da, sakoneko eztabaida bat, herri perspektibatik eraiki behar den sakoneko eztabaida bat, ez dena mugatzen lan baldintzetara, baina lan baldintzak ere badira horretan kontuan hartu beharreko. Hain zuzen Pradalesen gobernuak aurre egiten dion lehenengo greba da, eta greba saiestu nahian gutuna bidalizien hezkuntza sailak familiei eta irakaslei eskutitzean sailak berretsi egin du urteak daramatzala ikastetxeetan egunero dedikazioarekin eta konpromisoarekin lan egiten duten hezitzaileen lan baldintzak hobetzeko ahalegin sendo egiten eta azpimarratu nahi izan du sindikatuekin negoziatzen jarraitzen duela, horregatik dela saila grebarako deialdia ulertzea, negoziazioak zabalik dauden une honetan. Y en un momento en el que toca hablar de educación, porque tenemos ahora mismo o estamos en un momento de transformación, pues de repente pues viene una huelga cuando están activas las mesas de negociación. Un calendario desde inicio del curso hasta finales del curso, ¿no? Entonces de ahí ha venido un poco la sorpresa. En ese sentido, nosotros seguimos diciendo que estamos abiertos al diálogo. Otsailaren 26 eta 27 irakasleak kalera aterako dira berriro eta berrin egingo dute aurreskola partzuergoko eta sukaldetako langile eta garbitzaileek. Orotara 30.000 langile daude lan uztea egitera deituta.
Hezkuntzatik pentsionisten aferara, sinadurak biltzen ari dira pentsiodunak herriekin aldi legegile bat eztabaidatu eta bozkatu dezaten legebiltzarrean, apirilaren 24 arte sinatu daiteke. Kulturarlora salto, auzolanean antolaturiko euskal preso eta ieslarien etxearen aldeko ekimena da Zamadoinuz arindu jaialdia, 2016an sortu zen herriaren egoerari erantzuna emateko. Orain, hamarkada bat betez, agur esango du Zamadoinuz arindu jaialdiak, etxarri aranatzen ospatuko da asteburu honetan. Antolatzaiekin elkartu da Hamaika Telebista. Zamadoinuz arindu elkartasun jaialdiak 10. edizioarekin esanen dio agur urtarrilaren 24an eta 26an. Etxarri aranatzeko sare herritarrak antolatzen duen jaialdiak 2016an urtean ditu hastapenak. Auzolanean oinarritzen den euskal preso eta ieslarien etxeratzearen aldeko ekimena izanik, beti ere jaialdiak dioen bezala preso eta ieslarien senideen zama arintzeko helburuarekin. 1987ko udazkenean, Ajurianeako itunaren babesean, euskal presoen sakabanaketa etorri zen. Etxarri aranatzeko herria itun horretako biktima bat izan zen eta presoen destino berriak Sevilla, Cartagena, Córdoba, Puerto eta Bar izan ziren. Sakabanaketak herriarentzat erronka berria suposatu zuen. Herriak bat egin behar izan zuen eta ondorioz zama hori arintzearren jaialdia sortu zuten. 10. edizioa berritasun eta sorpresaz beterik egonen da. Aurreko 9 urteetan Etxarriko kulturetxean ospatu da eta 2 emanaldi egon dira. Jaialdia barrutik ezagutzeko aukera izan dugu. Horretarako, Mikel Mundiñano, Zato eta Kitz Mandiola antolatzaileek jaialdiaren sorrera eta ibilbideak kontatu digute. Bueno, esango nuke, hausnarketa baten ondorioz izan duzela, pixkat eta prozesu horren baitan, ikusten genuena zen, behar bat ere bazegoela gure herrian zama arintzeko, zergatik zama arindu, egia esan urtetako eta azken hamarkada guzti hauetan gatazkak, Euskal Herrian gertatu den gatazkak sortu dituen ondorioak, ondorio horien zama izugarriak geneukalako gure herrian, eta datu handirikan ez dut emango, baina gutxirekin ere hori somatzen dugu, azken batean 1975 urtetik, hau da, orain dela azkeneko 50 urtetan oso hilabete gutxitan egonda Etxarri preso ieslari edo deportaturik gabe, hori bada, ez bakarrik hori, aipatu dezakegu 35 herritarrek ezagutu dutela espetxea, batzuk oso kondena edo urte askoz egon direnak espetxean, 20 urtetik gorakoak, beste batzuk motxa xegoak, motxa baldin badago, espetxealdi motzik baldin badago bintzat. Peio Marinelaren herritarra espetxean hila nolabait ere 1993 urtean. Azkenean, gatazka honek ondorio asko utzi ditu herrian, eta ondorio horien zama nolabait ere agerikoa zen, egunero somatzen zen, egunerokoan nabaritzen genuen, zama hori bazegoela, azkenean astebururo herritar asko milaka kilometro egitera behartuak zeuden, preso horien senideek nolabaiteko sufrimendu hori laguntzeko behar bat ere bazegoen, eta kontestu hortan sortu zen, zama
arintzeko behar horretatik, eta bueno, pentsatu guluna zen, zergatik ez doinuz arindu, zergatik ez musikaren bidez eta kulturaren bidez, herri honetan urte guzti hauetan egon den zama hori, zergatik ez musikaz eta doinuz arindu. Herriak herriarentzat maitasunez sorturiko jaialdia da, urteetan zehar erreferente bihurtu dena. Bai, auzolana da oinarria, ekimen honetan ere bai, ez bakarrik lantalde motorrarena edo, baizik eta gero inguruan, sarean edo esku bat botatzen egon den hainbat eta hainbat jenderi esker, Eta hori izan da nik uste dut gure oinarrian gauzetako bat, izan den bezala sormena eta musika izatea, arintzeko bide bezala, Eta geldi-geldi nik uste dut joan zela formatua finkatzen, esan duen bezala herrian erreferente bat izaten ere, bai lan egiteko, bai ikustera etortzeko, eta baita inguruko herrietan ere, bai, Gurain, Goierri, Leitzaldea, Iruña herria, eta beste herri batzutatik ere, Bederatzi urte hauetan 4.000 pertsona baino gehiago jaialditik pasa dira, eta 60 talde baino gehiago. Erronka handia suposatu duen arren, azken edizio honek datu horiek gaindituko dituela diote antolatzaileek. Hori, adibidez gaurtengoa potenteago da, eta zenbat lantalde guztira gaude, zenbatekoa zen... Egun da 50 herritar, modu batean edo bestean, txanda batean edo bestean, nolabait ere bere ekarpena egingo dutenak asteburu honetan bai. Hori da, eskua botatzen edo hau dena egiten. Urte guztietan, aurreko 9 urte guztietan, areto txiki honetan egin dugu, baina 2 sesio egin ditugu, 2 bete dira, eta aukera eman diogu, jende desenteri, datuak ere baditugu, 9 urtetan, ia 4.000 persona pasatu dira zama doinuz arindu jaialditik, eta 70 taldetik gora, lehen punta-puntan dauden 70 taldetik gora. Kideek adierazi dutenez, naiz eta egoera ez den orain dela 10 urte zenaren berdina eta zama askoz arindu den, etorkizunean prest daude lanean diharduteko. Bai, mezu aurre uzten dugu, zama arintzeko ahalegin hortan pozez goazela arindu dugulako, baina oraindik badagoela hemen zer arindu, eta bide horretan, etxarrik, nik uste dut berriz ere, hemendik aurrera behar den guztietan alegina egingo duela, zama hori arintzeko. Eta gure helburua hori da, zama behin betiko atzean gelditu, eta behin betiko herri honek egin dezala elkarbizitzara eta etorkizunera aurrera. Jaialdian parte hartu ezin dutenek ikusteko aukera dute ere. Horrek egiten du ere berezi, Zatok esan duen bezala. Presoek espetxetan disfrutatzeko aukera dute 11 eta ahotsaren eskutik. Senidek urtero esaten digutena, azkenean, musikaren bidez eta ekimen eta proiektu honen bidez arindu diegula nolabait ere zama hori, eta gu horrekin gelditzen gara. Horrekin, gero presoak ere telebistan ikusiko dute, hori ere aipatu beharko genuke igual, behin jaialdia bukatuta, handik hilabetera edo, bai ahotsak eta bai 11 telebistak ere bai, botako ebitituko duzuela nolabait ere kontzertu hori, eta alde horretatik ere bai, bada guretzako txute garrantzitsu bat jakitea, senideak nolabait ere senideen zama hori arintzen dugula, eta jakitea ere bai, espetxe barruan daudenak ikusten ari direla, eta nolabait ere bere modura ere gozatzen ariko direla gure jaialdiaz, nik uste dute merezi duela. Jaialdietan ohituta ez gauden arren, zama doinuz arinduk bere formatu berezia du, igandean eta akustikoan baita. Eta horrek egiten du berezi. Musika ez ezik, urtero gai desberdin bat lantzen dute. Bai, nik uste dut baduela bere eduki edo mezu garrantzitsua, hau ez da kontzertu soil bat, hemen urtero zerbait kontatu dugu, urtero gai bat atera dugu, urrunketa dela edo motxila dunumen kontua dela, edo isolamendua dela, edo ume presoen egoera, orduan hor gai ezberdinak landu ditugu eduki batekin, nolabait ere hori ere guretzako oso garrantzitsua zelako, kontzertuaz aparte mezu bat zabaldu nahi genuelako, mezu bat aireratu nahi genuelako, azken batean preso iesle eta deportatuen eskubideen aldeko mezu bat ere zabaldu nahi genuelako. Istorio guztiek hasiera bat eta amaiera bat izan behar dute, eta honakoa izan da zama doinuz arinduk izan duena. Etxarrirentzat beti erreferente izanen da jaialdia, baina bada garaia aurrera egiteko. Hala ere, zama arindu den arren, asko gelditzen da egiteko. Arrazoi asko egon daitezke ez, baina nik uste dut ere bai, etapak isten ere ari garela presoen egoerei dagokionez, ez dugu horrekin esan nahi hemen ezer bukatu denik, baina ikusi dugu baita ere, gure herriko egoeran ere bai,
eman direla urratsak, egoera hobean gaudela, zama arindu dela, naiz eta oraindikan behin betiko zamarik ez den amaitu, ez? Hortaz, ikusi dugu ere bai gure jaialdiak oso emankorra dela, baina bere iraupena era ezin dela urte luzetan mantendu, eta uste dugu baita ere ongi egindako gauzak eta herriarentzat egindako gauzak, maitasun eta ilusio guztiarekin egindako gauzak ere jakin behar dugula isten, ez? Eta isten zapore onarekin, zama arindu dugunaren zapore onarekin, eta jakinda, oraindik zama behin betiko. Ez dagoela nola itera amaituta, baina arindu dugula eta zapore horrekin ikuste dute, badugula arrazoia pozik esateko bukatzen dela. Aurten itxiera emanen dute Unidad Alavesa, Eskabidean, Juantxo Arakama, Brigadeloko, Bulego, El Drogas, Eñautelorrieta, Gatibu, Ola Ziarte, Nogen, Porrotx, Gorka Urbizu, Zea Maiz eta Zetak taldeek. Eman nahi izan diogu amaiera polit bat, ez? Piskat lantaldeak ere gehitu dira, lanare bai, eta horregatik, aretoan hemen egin beharrean, txarriko hori eskolan egingo dugu, eta pixka bat ere eman nahi izan diogu bi eguneko saioa, ez? Ostiralean gaztetxean egingo ditugu bi kontzertu, nahi duenak oraindik sarrerak eskuragarri ditu, Unidad Alavesa eta Eskabidean, nahi bozu animatu, eta igandekoa bai dena sarrerak agortuta daude, eta hor ja zaman azkeneko 10 urtetan parte hartu duten talde dexente daude, eta horrela emango diogu pixkat itxiera edo. Eta mimo askorekin egin dugula lana, ez? Gure tentsio eta gure zera guztiekin, baina nik uste dut hori ere isladatuko dela. Etortzen denarentzat eta... Hor balio polit batzu daude, hor egin den elkarlana, elkartasun hori, eman diren hainbat eta hainbat balio nik uste dut irabazi ditugula, gurekin gelditzen direla, eta berriz ere, gu arro egoteko moduko proiektu bat aurrera eman duela herri honek, eta zoriontzeko modukoa dela, hortaz guztiei eskerrik asko. Honaino kontatzeko genuena, euskarazko informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo webgunean. Asteburu ona pasa.